bidera atera gara, mundura atera gara, erri zerri garoko gara. Zerra. Izkuntzaren malabarista, akrobatak, trapezistak, erri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, erri zerri garoko gara. Poza? Nekea itxoiten. Ospakizun bat. Herrie. Festa. Indarra. Zerbait lortzeko saiatzea. Poza. Emozioa. Ilusioa. Poza. Poze. Humorea. Euskara. Humorea. Korrika. Euskara. Humorea. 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 Ilusioa. Poza. Ate, ponza, ate ilusioa. Boa, euskara festa. Laguntza. Hitz batzuk. Lekukoa. Badator korrika lagunok, badator korrika! Eniko grazak, grazak! Izkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, erri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, erri zerri garoko gara. Baina nasiera, ilusioa. Ona, lizartan hartu dut da ondo bat. Animo! Ne asko animatua, goiza izateko. Ondo, hola behar du. Jarra! Lekuko hartu duten, maskorainen bukatu zuten lehen ikasleak. Irurogeita bizaioak eta berrogeita marrute hoien bueltan. Lekuko hartu eta hor txai ikuazte. Jendetza! Jendetza, hola. Hau pauskera. Korrika ziztu bizi bate! Erabili, lagatzea euskera erabili. Gorkoa! Tipi-tapa, korrika! Emozioa, emozioa eta haupa. Haupa euskera. Egunon, korrika! Impresionantea. Iki. Poliki! Mundiala. Ikala garria xaber. Haupa raku, haupa inaki, haupa korrika. Zorion dasuna, ohorea, eta esperientzia pilo bat. Jaren zala honek, ohorea, ea ikasleko eta gantxatzeitean urtezuten, bueno, bi urtezen. Euskera? Dantzatu! Hemen gaude! Euskararen alde! Tipi-tapa! Zoro garria? Kristau festa, Euskararen festa? Bozik, hemen! Zoro garria! Polika, aparta! Aurten goz nahikoa! Gora korrika eta gora euskera! Bai, benetzat festa! Festa! Zoro garria! Laguntasuna! Hola berazi, Dira? Hai? Zo zeikia, bestien atikan. Ondo, ondo. Korrika jungo beha, korrika. Korrika tola ibiltzeko. Eta, benikan? Politia. Euskera. Oso, ondo. Emozioa. Hai? Festa. Izkuntzaren malabaristak, akrobatak, trapezistak, erri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, erri zerri garoko gara. Saiak era. Azkatasuna. Emozioa. Aupa korrika! Ika, korrika! Zir korrika! Animatu korrika egitea. Badator korrika! Poza. Euskera. Bizi. Kirola. Euskeraz bizi. Irri farra. Lagunak. Euskeraz bizi. Hemen gaude, euskeraren alde. Girua. Thank you.
artistak, akrobatak, trapezistak, herri honen ilusionistak, bidera atera gara, mundura atera gara, herri zerri garotu gara. Optimistak, jaiotzetik ilusionistak, bidera atera gara, korrika atera gara, herri zerri garoko gara. Horri emozioa da, emozioa!